Zona 6, harria. Zazpi. Zazpi da? Sei. Tu, Gatu. seigarrena dala. Beti bigarren planuan egon da, eta kosta jatan hortik urtetzia, eta kantuak egiten hastia, letrak egiten hastia, ja pixka beldurra gendu jat, eta bain, prozesu hau, lehenengo prozesua baina gehiago disfrutatu, eta erresa urten dira gauza. Aitor da liderrak asko horretan, beste ambitotan ez du esango. Geri idazten dutza, harriak. Espiritualidade. Pizkada espiritualidade gero eta baixo. Basan hemen botoi gorri bat ola, pam, dana desagertara, bueno, dana, osea, WhatsAppa, teknologiak, ola, bakit gauza batzutan galdungo ginuala, baina egongo esan botoia nik joingo neban. Zein da harriaren katxea? Osea, la resistencia de... Ara, handik ikasi du. Kopuru bat muteko moduen basazie, edo... Ba, 1500. 5, 4, 3, 2, 1... Nuen iuntze hartan Artizarra eta ilargiaren bat egitean Nola zen bizitza gurean Orain dela gutxi den memoriaren zabortegian Nostalgiaren atzaparretan Urbildurik erabat barnestatu katartikoan Eskatasunez liberala Zalapartatik urrun Niretzako nahi ditut orduko denbora galtzeak Teknologiarik gabeko eguna maitezinak Una ekartzerik balego Bertatik argi izpi bat Nuen iuntze hartan Artizarra eta ilargiaren bat egitean Nola zen bizitza gurean Orain dela gutxi den memoriaren zabortegian Nostalgiaren atzaparretan Murgildurik erabat barrestatu katartikoan Azkendu ginen itzuli gara Eraldutu baino lehen Niretzako nahi ditut orduko denbora galtzeak Teknologiarik gabeko eguna maitezinak Una ekartzerik balegu Bertatik argi izpi bat Hemen eta orain Hemen eta orain Hemen eta orain Sona, musika maite dugun ondako. Zer aurreratu zeikie, bigarren disko honetatik? Ba, bukatzen garela, eta disko bastante folki bat ingugula. Eta folk espiritual moduan etiketako gula. Folk espiritual. Folk rock espiritual. Garatu iguzu hori. Garatu iguzu hori, ulertzeko hau apurtxo bat, hobeto? Eso garatu. Bigarren diskua, orduen, zenbat abesti ekiko ditu, zer aurreratu zeikie?
ikusentzulei begira. Behatzi, sortzi. Behatzi. Eta gaita azkenean. Eta jauzi bat bez. Ez da bat bez jauzi bat, oingoz ez. Oingoz ez. Ventiladoria, igual, martxan jarriko, ez dut uste. Momentuan pinta hola. Beratzi abesti. Eta ze EP manejetan dozue, noiz aurkeztuko dozue, noiz ikusiko ditugu abesti berri horreik zuzenien. Udazkenerako edo ez? Bai, uda hostian. Bai, iraia bukaera, dana ondo bidian, iraia bukaera. Hil edo bizitur, ez da bukatu zan, lehengo disko aurkezteko bira, ze moduz, maitane bideaz gozatuta edo ondo fanda? Bai, noixa zan, ni, aitorrak azkenian geixo dauka produzio lana, komposatzeko lana, eta nik igual parte hartzen dut geixo zuzenekotan, eta bigarren fase horretan. Eta geixa zan, asko disfrutago inoan. Bai, espero baino leku geixotan jo ginoan, eta guai egon zan. Ados, zuetako maitane agertu gisa berrixa da, ez auketan zinun aldez aurretik, abeslari moduen ibilizara beste proiekturen batzutan. Sola kasu puntualen batzutan bai, ni musika mundutik nator, baina ez sola abeslari bezala. Ados, lehenko proiektua, harrian, eta bai. ze moduz agertu gisa? Oso ondo. Bai, hombre, gero estenatoki bakoitzak dauka bere erroioa, ez? Egisa batzutan gustora gadena beste batzutan baino, honi behintzat, baina ondo, gustora. Ados. Basarie batzuk taldien, ez dakite ensaietako eta zela moldatzen zarien, hemen ulertzen dute agendak bateratzea ez tala erreza izango edo. Ez da. Ba, gutxi ensaiota. Gutxi ensaiota. Oso gutxi. Diskorako, ez dakit, 6 ensaien ditugu. Oso gutxi. Bai, gauza bialtzen, bagoitza getxian gauza gitzen, eta gero estudizioan, hori, produktore lana gitzen dioitxuan Fredikin, problemak soluzionatzen. Ados. Orduan, askotan olako lekutara joate zanean, ez da merezi gauzak oso lotuta beru bat jabez. Nire gustorako gero bertan bidez berdin agartzen ditue kantuak, eta nik Fredinga konfiantzia bat. Orduan, bakin noranoian, eta ez da merezi geixegin saiatzea, gero askotan alperrikako lana da. Orduan, hola. Ados. Komposizionetik aipatu amaitanek, Aitor hor pixu nabarmena daukitzu, harriako abestidanak zu zeukin jakoa daielako. Bai, geixenak bai. Ez baten bat porai, letran bat esan neria dengo diskoa, bigarren ontan Adolfo ginditzu bi kantu musikia eta beste danarik indot, letrak eta musikia. Eta gero garatu dugu, artian bizkalo galian, gero bagoitza bere roia goten dutza, eta hori, baina bizkatu horre. Bai izen dela, okerrez banabil bentsat, aurretik eukituzun proiektuekiko, gidari moduen zu zarena, agertoki erdixen ikusten zaitxugu, harriarekin, zen moduz agertoki erdixen, Aitor? Eguna baina ondo. Bai, beti bigarren planuan egon da, eta kosta jatan hortik urtetzea, eta kantuak gitzen hastia, letrak gitzen hastia, pixka beldurra gendu jat, eta prozesu hau, lehenengo prozesoa baina gehiago disfrutatu eta erreza urten dira gauza. Eta agertu gizan, aldo nahi txendo. Eskamarron batzutan, berbak eta esto. Bai ez, abesti artien zerrezan, eta horrek egoso, exigentia dira. Tartea hostia. Claro. Batzutan abetu isilik egon. Ez baduketzu argi zerrezan, abetu isilik eraketia. Daukur edabe magiko bat baten du, tipo 10 urteko edabe magiko bat, formula de botella de whisky, eta horrekin pixkat hobeto txua biltzen. Horrela goitzen dago, ez da? Bikote, guraso, taldekide, dana posible da, dana batera gabitza da. Lankide dela bai, dana, fuerte zabitzi, ez da, bikote? Zela etxeratzen dozu, zela bateratzen dozu hori dana. Alaba, agendak, zegoen arteko harremana. Dana etxera joaten da, eta bakizu, gero ensaladia domino den behar. Bastante ondo gitxea zen. Bai, ez? Bastante ondo. Bai, tako bestela esginan, ez dakit. A ber, zenba denpora aguantatzen du. Horra litzen da. Hori hartu jakingo. Nahiko ondo, momentuz nahiko ondo. Azkenia balania laneko kontura zare, eta taldean musika asuntotara, ez tira osa personalak.
Bueno, batzutan bai, taldeko gauzak eroan aldi, gaizki ulertuak eroan aldi, etxera joan aldienak, aserriak, pasatzen dielako gauza. Bueno, musika ambituan ez daukugu, ez? Azkenean. Musika ambituan ez. Ez, Aitor da liderrak asko horretan. Beste ambitutan ez du esango. Zonan, garrantzi berezizia muten dutzagu soinuari, esan geike, harriak aurkitzu dauela bere soinua, behin betiko soinua. Puf. Ez. Ez nik uste dut. Dio ez. Bagabiz. Bueno, adibidez, lehenengo diskoan Adolfok 2 hirukantu jositxuan. Adolfo gitarrista moduan zizan direktotan. Eta 2 hirukantu bai grabo zitxuan lehenengo diskoan. Eta diskontan, disko guztia bera grabo gitarrak. Pistola nahi dau, 2 kantu ekarri ditzu bai beriak. Orduan, oin garen formazioakin, oin igual hasi geinke soinu bat, gerturatzen soinu batera. Baina ikusiko, gero gustatzen jat diskotik diskora gauzak aldatzia, orduan bigarren diskoko planteamentu oso ezberdina lehenengoakua, adibidez ekaitzek mandolinak joditzu, eta ez elektrikak. Kantu baten joda elektrikak, baina ez dela mandolinia jodau. Orduan hori, eta 3. diskoa etortzen bada ez dakik uzelako izango da. Orduan, soinua, bai dago, nik uste dut, idea global bat, dala Adolfon teksturak, Adolfon atmosferak, eta, kantu pixka melodikoak, pixkat folketik daukena, pixkat roka, gitarra elektrikak. Disko beran barruan ez da linea, ez? Oso desberdinak dira kantuak eren artean, orduan. Soinu aldetik igual bai dauke haman komun bat, baina ez dakit. Zauan idea bat, folk rock disko bat ditxeko idea bat. Hortik tiratu ginen. Gero, emun dago. Itzak, zeri idazten dutza, harriak? Espiritualidadea. Izkada espiritualidadea gero eta gaixo. Barrura begiratzetik asko, ez? Bai, hori da. Eta diskontan asko kanpora ez begiratze hori. Beti jartzen dugu arazua kanpoan egon basan moduan eta normalian soluzioak barruan egoten die. Eta gero diskontan leku fisiko batzuk irudikau ditut, pixkat batzuk idilikoak, beste batzuk utopikoak, eta beste batzuk espiritualak, Eta pixkat horti doia arroioa. Gero gustatzen gata espiritualidadea erabiltzea gaur egun, gizarte postmoderno honetan, ez dakit, pixkat txoka bitzen dago, eta, guai da, pixkat, jendia, Hemen ikudugu zonan plazerra disko berriko zerbait zuzenien entzuteko, eta horre entzuten teknologietatik aparte bizigitzen epoka horrek, okerrez banabil, ez da? Garaiareik hobiak ziren, Aitor? Ez dakit hobiak, hor dago bizkat ideia bat, lehen umetan zela jolazten ginoan, ez? Egun amaigabe haiek, ez da? Eta gaur egun batzutan ikusten duzu mutikoak zelaren banko baten danak, ez? Mobile bedegira, ez? Hor dago tristura punto bat. Eta horra etxik esan argizpi bat handik bizkat hori espontaneidade hori galdin dala, eta, bizitza gaur egun gizartea oso komplikau da. Eta horrek egartzen dituan arazuekin, sare sozialak eta zenbat... Guraso moduen bek eskatuta egon gozari, ez da? Datorren horri begira, pantaiak diela eta... Bai, guraso bezala eta norbera burua ikustxabe, bai. Osa, ni beti esaten gordina, egongo basan hemen botoi gorri bat ola, pam, dana desagertara, dana. Osea, WhatsAppa, teknologia, bakit gauza batzutan galduinko ginuala, baina egongo basan botoian nik joingo neban. Arriskatzearen alde. Bai, atzera joatean alde gauza askotan. Bai, gero ni diskoan idea behorti dator. En plan, teknologia puntoa dira jau netako atzeren bida da. Osa, buelta hobea ez dakit baserrira, ez? Neot esan. Idea hori, ez? Involuzio bat ezinbestekua, ikusten duzu, gaur egun evoluzioa zelan duen ikusitza, ez da? Bai, nik uste dut norberak inbida bela. Jende badabil, pixkate olako gauzegin mosten. Eta netako hori, pixkat referente. Hori inalda benak, ez? Hauza horregin mostia, eta...
oin adimen artifiziala eta jende oso emozionota daula, eta hori azkenean beste gol bat, sartuko eskuena. Total. Bueno, bazen harriara. Zein da harriaren publikoa? A ver, lau. Hemen aipatu doztezu eta ikusi garenean, ikusi entzuliek, ikusi jakin bidea bielako aitorrek esan duzta sona txikiko musikarixak zariela. Zeratik, zer da, ospea bera kuantitatiboak ulertu behar dugu bakarrik, ala? Zenbat jende hurbiltzen da? Ez, jende asko ez da tortzen gure kontzertutara, Bergara maien zoan jende asko, eta egunen baten egon da pixka jendia, jende asko mugitzen. Ez dauko bez, manaierrik, ez dauko ez gazaren sozialetan ibitzen asko, itzen dugu, pixkatola. Aurreko jiria guai onzan, eta disfruta bilan, eta ja. Eta etortzen dana, etortzea dauka. Ez dauko la espektatiba larregi. Baina, ze jende ibultena, ez dakit. Zita perfila, garria entzutuna benan, zuzenekoetan ikusi dozuena, nik gogoen doke, seminarixoan ikusi zintxuste da nien, hor lehengo filan umiak asko, hori bai goratzen dutela, baina, gara jende txea, danetarik ikusi nagoen, hori bai Bergaran etxia. Baina, igual, Bergarako argazkixa ez da fidagarri zena, eskenean. Baina, ez dakit, adibidez, barrikan, adibidez, inondik inora, derrepente zaban jendia jarraitzaia, bost, baina, eta eren perfila ziren oso gaztiak, da beti pentsatzen dugu gure musikiak igual ez da bela jende oso gaztia mogitzen, ez? Beste erroi baten dare. Ez gagu oso modernoak. Nik uste dut hor dagoela, idez Fiakras Brigada eta horko historia lehen zauana, bizardunak, tal, hortik igual jendean gantza balda pixkat, baina ni realmente ya hor ez dut ikusten ere burua. Orduan, ez dakit, hor zirkuito bat, mogitzen dela termino horretan ondio, ekinez, hori ez, pixkat ekinezeko nukleo gogorran hori, eta gu, ez gari hori, hanka bat, pixkat, igual euki aldo, baina ez gari hor. Orduan, ez dakit nungaren, baina hor, ja ez, eta nire horrek, ez duzti importa mundu horre geixegi, ez esaten dut. Baina, ez dakit, transizio bat denengo, ez dakit beste leku bat bilauko hortik aparte, porque hortik gatoz eta hor gauza asko inditzu, baina, ez dakit. Ekin ez aipatu dozuela, egon zineten jaialdixan, ez zineten Ni batia ina, egoako itzian, baina azkenia eurixain zeba, umia, bestia. Baina ikusi dozuen, argixek jendia bidixuak, arrakasta borobila izen da, zoben herrixen jaialdi bat, 3. edizioz, egon zineten, gainera bigarrenian, harriakin jo zinuten, Super Brigada kriminalekin jo zinun. Jaialdi moruen, badabil zerbait ezberdina egosten, edo? Bai, gaina talde pizkatia hori, movidako talde tatik aparte be osak interesantiak zeren, ez? Gero igual izan talde mordoa zen, jendia moitzen zen, uste dut oso gai onzala larun bate guardiko asuntua. Ez da nire itzan dugu. Ja, eski. Ados. Bueno, Sona bideopodcastean beti galdetzen dugu galderetako bada hau, zein da harriaren katxea? Osea, la resistencia de... Ara, handik ikasi dugu. Kopuru bat muteko moduen basazie, edo... 1.500. 1.500. Vale. Lehen gutxio zan, lehen gixo. Zeren arabera jartzen dik atxiak edo... Ez ni bakoitzak garbi etaratzeko 200 euro erola. Eixa sekula ez da pasatzen. Baina udaletxe batek diru askatzen most, hori esan gotzat, más o menos. Ere igual baitxuo. Eta, gero joten da lekutan askotan ez da okatxea asunte. Gaztetxetan bakizu sarrera joatezala eta leku askotan hori izaten da. Harria, kaso bez, tala izango, hainbat kontzertu emuteko moduko taldia, erritmuak, lasaixauak, gelduauak, edo mitane? Bai, ez dauko ingoz lotuta. Oso, ondiri, ikusiko gero segurtaten, gainera gisa da, guk taldian ensaiatzeko denpora gutxi eta joteko be pixkat elegiduta izan behar da, ez gare oso libre. Orduan, zakit, zer garroko da? Bueno, ni saiatu nahiz kontzertu batzuk lotzen uda horretik uda osterako eta generalian ez tozte kasurin. Totzu kasurikin.
Isiltasuna jaso duzu. Bueno, bai, erantzun batzuk baina, beste batzuk ez erantzun, eta orduan, bueno, iraia saiatuko zeo zelotzen hola, hori, bira txiki bat ditxeko, saiatuko diskoak igual erreza bizango da, baina panorama oin dago moduan, nahiko komplikau ikusten dut. Igual iraia, kantuak entzuten hasten dienian, igual jendei gustatzen bajako, igual zeo zen moduko da, baina hori, bizkat esate dut zuten, hor no man's land. Eta alako kontzertutarako aipatu dozu, ez? Managerrik ez dokotzuela, ez dozue falta motatzen, alako bigarren disko baten kontzertuak lotzerako orduan eragin alko leuken figura bat? Bai, ondo zekien, ondo gozan. Ni bai eta ez. Aldatetik bai, lan asko kentzen dutzu eta kontzertua lotzerako orduan managerrak gaur egun Euskal Herri guztia duke okupauta, erena da, estena erena da. Eta beste taldia, itxen du, aldoguna, lagunen lima gazue noan, otal, ez? Orduan, bai, manager bat oti alde batetik ondo, beste alde batetik pizkan pereza. Estena managerna, hori uste dozu. Managerrek dokien erabaki almena, erabateko edala. Bueno, erabatekoa ez, gero badare jai batzordiak, olako gauzak, baina, bueno, gira pizkat mogitzen dienak talde asko, hori managerren kontua da. Gero ez da osa da, talde batek eukitzia hori, txispazo bat eta tiroi eukitzia, eta derrepente, deitzen hastia jendia, guztua indalako erakin da bena, ez? Hori pasatzen da. Gaur egun horrek jaten da, managerra ez? Nahi ementak eta botere hori. Helburua baina, harriak bideaz gozatzea, aldo zuen enien, zegoen artien zein ju, eta kontzertu ez gozatzea. Hori, hortarako sortu zinutelako harriak. Bai, bueno, nire gustatzeka disko honak itxia. Bai, disko honakin, entzute osunean bukatuta, ostia, disko hon bat indu. Baina gero zer pasatzen da, entzuleak abestika entzuten badu musikia, eta ez diskoka. Bueno, hori ez da nire kontua, nire diskoak itxen ditut niretako, basikamente niretako. Gero, guai da esatia, ostia, zelako guai dan kantua, gure ego txiki hori alimentatzeko. Danok daukagulako ego txiki bat, ez da? Danok dauko. Eta taldean artean argi dago ez, harremanetan Aitor dala hemen liderra eta bere men, edo? Men edo, bueno, hainbeste igual ez dakit. Esa tirano bat, diktak. Baina esan beharra daukat, netako demokraziak taldetan ez dela funtzionatzen. Zeratik? Ez dela ginean bilerak itxen eta ez dakit. Behin entzunotzan aton rumbako roberri, esatezean hori, ez? Si no se pierde el camino, ez da esatezean. Se divaga mucho, salaiatzen. Eta, de acuerdo, bia ez dakit, ezin da bost pertsona izan bost lider, hola bukatzen da etaldiak bestela. Nien naiz lider konsideratzen, baina, bueno, nahi tokatzen... Harrian argi da, oso dokutzula. Karroti tiratzia, komposizio atletik, eta, bueno, hori hola tokau jatelako, baina... Esfortzua be parekoa da, Osea, implikazioa eta esfortzua be... Latza. Bai, klaro, ez da gazer ikusirik. Eta gero abesti baten eltortzen bada proposamenen beste taldekideren baten gana do, Aitorrek onartzen ditu, Aitorrek proposamenak. Zela, barkatu. Beste dozin proposamen eltzen bada abesti batetik aldaketa baterako proposamena do, Aitor entzute aktiboa bai, edo? Entzutea bai. Entzutea bai. Gero ya. Beti esatzen bai, zuk entzun bai, eta ez du bai, gero zuk edo zune etxin duzu. Aintzat hartuko zat, baina gero iko de... Adibide txiki bat jarriko kantua, diskoko azkenengo kantua adibidez. Adolfo ekarri zan arreglo bat oso marzianoa, eta hasieran esan otzan esertzen nire koina. Baina, bueno, azkenian arreglo horrek emondozku bide bat kantu hori beste leku batera iruateko eta oso guapo geratu da. Ez da. Hortxe ekarpena. Talante demokratikoa nena saleratzeko. Ederto, bikote, bueno, honekin utziko dugu, Aitor Aldan ondo, Maitan Azkarate, eskerrik asko, eta horretxea, zuzenikuekin itxuko zaituztegu. Eskerrik asko. Zuri.
errepideko autotxek esnatu naute ekaitzaren erdian eta pentsatzen nola iritsi garen urten indarrez garena izatera ta hemen gaude denborak simurtuta zala baina gogor bihotza ta hemen gaude begi berriekin begira datorrenari eskertuta olatuaren gainean edo urbaretan ekaitzaldi bortitzetan edo ondarretan nola irizi garen ukatu gabe garena eta ez garena hemen gaude denborak simurtuta zara baina gogor bihotza ta hemen gaude begi berriekin begira datorrenari eskertuta gorde maitatzen dudana aztu irana errautsa bakarrik geratuko da suak natura osorik berrituko du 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 hemen gaude begurak simurtuta zara baina gogor bihotza ta hemen gaude begi berriekin begira datorrenari eskertuta